Hemen aztertuko ditugu mekanika kuantikoaren postulatuak. Hau da, aintzat hartzen ditugun puntuak mekanika kuantikoan eta ezinbestekoak direnak honen garapenerako. Izatez, hementxe, sei postulatuetan jarri ditugu puntu haiek. Lehenengoa, hau uin funtzioarekin dago relazionatuta. Uin funtzioa, uin funtzioa x eta posizio eta denboraren funtzioan dugun uin funtzioarekin deskribatzen dugu sistemaren egoera. Eta honek dauka interpretazio probabilistikoa. Honekin definitu dezakegu adibidez, dentsitate probabilitatea, posizioa eta denboraren funtzioan daukagun dentsitate probabilitatea, eta hause honen moduluaren karratuaren berdina dugu. Hau da, uin funtzioa hause, funtzio komplexua dugu orokorrean, printzipioz uin funtzioa ezin dugu zuzenean lortu. Baina honek sistemaren informazio guztia dauka, gauza da nola atera ezakegu informazio hori, hortxe dago gakoa, eta hurrengo postulatuetan agertzen da era hori, nola atera uin funtzio horretan dagoen sistemaren informazio osoa. Bigarren postulatua, hau eragileekin dago lotuta. Hau da, demagun A magnitude fisiko bat dugula. Honekin elkartuta, definitzen dugu A magnitu horrekin lotutako eragile bat. Eragile hori, derrigorrez, hermitikoa izan behar du edo autoadjuntoa. Eta eragile lineala izan behar du. Adibidez, hermitikoa izan da, autobalioak errealak izan behar dira, horregatik agertzen dira propietate horiek. Orduan, eragile horiek behagarriak definitzen dugu. Hau da, magnitude fisiko batekin lotuta, beti daukagu behagarri bat. Hirugarren postulatua. A magnitude fisikoa adibidez, sistema batean, demagun gure sistema, uin funtzioa hause dugula. Sistema egoera honetan egonda, eta A magnitude hori neurtzen badugu, neurketa horretatik atera ezakegun balioak, A eragile horren autobalioak izan daitezke bakarrik. Hau da, eta ezinbestekoa dugu A eragile horren autobalioak eta autofuntzioa kalkulatzea. Beraz, horretarako, guretzat oso importante izango da, behin eta eragile bat definitzen badugu, interesante izan daiteken eragile bat definitzen badugu, zer esanik ez interesantea den magnitude fisiko batekin lotutako eragile bat definitzen badugu, horren autofuntzioak eta autobalioak kalkulatzea. Laugarren postulatua, hau da, emaitza ezberdinen probabilitateak. Badakigu, neurketen bitartez, neurketa horretatik autobalioren bat lortu dezakegula. Baina, bakoitza daukan probabilitatea diferentea da. Hau da, gure egoera hau izan da, beti garatu dezakegu egoera hori A eragile baten autofuntzioak osotzen duten oinarrian. Beraz, halako garapena beti egin dezakegu. Hau da, aurrean definitutako eragileen autofuntzioak oinarri bat osotzen dute, eta dakigun bezala, oinarri hori izan daiteke ortonormala. Hau izan da, orduan AN bada AN-erekin lotutako uin funtzioa psi-n bada, AN-eren probabilitatea da CN horren modularen karratua. Eta CN hori badakigu dala psi-n bider psi uin funtzioaren biderkadura eskalarra. Orduan, oso interesantea, beraz, neurketen probabilitatea kalkulatzeko, horretarako garatu egin behar dugu, daukagun egoera, A
eragileen autofuntzioen oinarrian. Eta koefizienteak izango ditugu probabilitateak. Bueno, bosgarren postulatua, hauxe dugu neurketa baten ondoko egoera kuantikoa. Bueno, aurrean esan dugunez, gure egoera hauxe bada, orduan, eta hemen egoera honetan, A hori neurtzen badugu, haren autobaliotariko bat lortu egin daiteke. Beraz, demagun, T0 aldiunean, gure sistema egoera honetan dagoela, bale? Eta T0 aldiunean, beste kolore bat erabiliko dugu, T0an egiten dugu neurketa. Bale. Eta neurketen ondorioz, atera zaigu autobalioren bat. Demagun, AN dala. Autobalio bat lortu dugu. Bueno, orduan, naiz eta neurketa baino lehen edozen AN posible izan daiteken eta bakoitzen probabilitatea CNN modulen karratua izan, neurketa eta gero justu denboraren garapenik denbora izan gabe, ja ezin dugu esan autobalio diferenteak lortu ditzakegula, zein neurketa egin dugulako, eta badakigu atera den balioa zein dalako. Orduan, informazio hori sartu behar dugu. Hau dala eta orduan, gure T0 aldiunean neurketen ondorioz egoera aldatu egin zaigu. Eta hau dala eta neurketen ondorioz T0 aldiunean geratzen zaigun uin funtzioa neurketaren autobalioari dagokion autofuntzioa izango dugu. Zien. Hau da, gure uin funtzioa kolapsatu egin da neurketen ondorioz eta egin dugun eragilearen, kasunetan A eragilearen autofuntziotariko bat izango dugu bakarrik. Zer esanik ez, hemetik aurrera, egoera hause, denborarekin aldatuko da. Eta nork ematen du honen denboraren garapena? Hauxe dugu 6. postulatua. Uin funtzioen denboraren garapena Schrödingeren ekuazioak ematen du. Eta Schrödingeren ekuazioa, gora ezagun zein den, IH barra psiren terekiko derivatu partziala da berdin Hamilton-Darren eragilea bider psi. Beraz, denboraren garapena Schrödingeren uin funtzioen bitartez kalkula dezakegu. Non hementxe dagoen Hamilton-Darren eragilea badakigu zein den da energi zinetikoari dagokion eragilea gehi energia potentziala. Printzipioz, X eta T-ren funtzioan aldatu daiteke. Hauek dira mekanika kuantikoan ditugun 6 postulatuak, aintzat hartzen ditugun puntuak, hauekin eta hauetan oinarrituta egiten ditugu gure mekanika kuantikoan ateratzen ditugun hainbat eta hainbat garapen. Eta importante da buruan eukitzea, ordenauta eukitzea, zeintzu diren puntu hauek, aintzat hartzen ditugun puntu hauek.